Egun on da Eh, egun on? Ongi kasetaguneko beste itxaldi, zuzeneko itxaldi batera. Gaur, eh, ba, doako liburu elektronikoak zelan deizten diran irakatsiko eh, irakatziko txutie, do, esango txutie, vale? Egun on? bai? Bueno, ba hori, gaur eh, ikasku zelan jaitsi, liburu elektronikoak eh, de balde, bale? Oso ondo dauen gauzea bata, eta irakurliek basarien, eta bueno, tablet bat badako zuen, edo ebook eh, e bat badako zuen, ondo etorko datzuen gauzea txubeta, bale? Eh, bueno, entzuten da? Txaroten dut bueno, sin más! aurrera entxe jarraituko, eta itxaroten dut, ba, bueno, gen, eh, kilikolo? Benetan? Igual entrekortata edo? Ez es que, claro, dakoten bai? Yeah. Ia. Eh, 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 eh. <laughs> and to tanda. Segundu bat eh? ia, entzuten badan. Entzuten da, bai, orain bai. Bale, ia, e, segundu bet eh? E, momentu txubet, momentu txubet. Ia, itxitzen badazten. Ai, ai, ene, ai, ene, honek gauzek. Zeran gertatuten dizen honek, eh? Ja. Yeah. Ja. Yeah. I yeah. a yeah, l'agunoc, segon dubat. Està el senyor si estudiant. Vale, vale, ontxe bai, vale. Bueno, egunon, egunon dan hori. Egunon dan hori. Danokondo, hor Egunon, ezer entzuten da, bai ez da? Ezan bai ez mesedez? Bale, bueno, parkatu eragozpen honek aitzik eta, bueno, e, itxaroten ba, E, parkatutie, Honek <laughs> arazuk izaten diez, vale? Eta hosta bere, parkamena eskatuten dut, eta, bueno, dan hori, vale? e, audioen arasukokin arazuko eta konponduteko apurtxu bete zaile izan da <laughs> haulan, momento baten itxeko. Bueno, ba, guazen, mesedez, guazen, bale? Ia, Eza, hazi nahi emoduen esaten lehen, vale? Gaur, eh, doako liburu elektronikoak jaizten ikasko, bueno, irakitziko txutie, esango txutie nondik deska, e, deskarga, nondik e, topa eta eta gauze guzti horrek, bale? bako zuen, mesedez, azken aldien, mesedez, eh, galdetu, vale? Zalantzak azken erako, tranquil, ordu erdi izango diez, ez dote laburtuko bera huitzaldize, Eh, vale? e, bueno, bagoazen. Ezer baino lelau, parkatu, ezer baino lelau, gu, gutxutiego goratu, e, datorren hastien okingo zela beste, beste itxaldi bi, vale? bat e, euskeraz eta beste erderaz. Euskerazkue azte hartien izango da, e, azaruen amarrien atxaldeko zeiretan, eta izango da, nola gezurtatu berri faltsuak, vale? fake news edo ikasteko, ze, ze, ze lan, e, identifikatu honek e, ba, berri guzurrezko berri hauek, bale? Eta gero, ostegunin amabizen, e, bueno, azaruen amabizen ostegune, e, atxaldeko zeiretan erderaz izango da, ba, bale? E, fake newsak e, identifikateko e, zelan egin bidun, bale? Bueno, hau dala esan da, bueno, doako liburu elektronikoak jaitsi, bale? Ezagutu liburu elektronikoak non jaitsi, non jaitzi, edo zein gaiutik. Bueno, normalien honetarako, ba, hauetarako e, liburu tarako, edo e, liburu elektronikuek e, irakurteko, izaten da e, edo tablet baten bidez, edo irrider baten bidez, bale? Irakurteko. Orain, deskargateko bebai, deskargateko alzuz deskarga, alzuie deskarga, tablet eta irrider bidez, bai, eta baitxe e, ordenagailu bidez, bale? Gero bakarrik da, e, kable bat konekta e, bizen artien, eta euren artien, e, ba hori, e, liburuek pasa. Eta hemen ekarten dago moduen, irakurleak zarete, itxaroten dut baietz, bale? Tablet edo irrider bat daukazue, no, no, bueno, azken, Osea, hau izatez, ba, bai, danok daku tablet bat edo ir olako gauzetxuren bat, beti okinguetxien etxien, eta ostantxien, datorren gabonatarako eskatu ondo dago vale? Liburuak, noiz nahi eta edonon irakurtzea nahiko zenituzkete eta erraz eskuratu. Vale? Hau erresa da, e, alzu jeruen tableta edo noiz, edo irrider bat, txikitzu hau etizela, eta komodu etizela. Vale? Azken finin, alzu zeruen, liburu pare bat, iru, lau, bost, eun, vale? 2000 hainbeste ah, liburu eh, aparatu baten. Bai, bada itxe zer esango zuen. Asko esango zuen. Papela moduen ez da beste ezer. Eta errosoi edako zuen. niri gizio guztatea e, eh, papelesko liburuek. Bai, e, eh, lantzin betan be bai, eh, ba, non ora ez duten manaien edo zer dan. Bueno, nik libururik ez dut irakurten, eh, liburu normala moduen ez dut irakurten. Nik irakurte dutena da komikizek batez be, edo E, liburu edo mm, apurtxu tekniku hauek, bale? bueno, hori beste gauze bata. Hemen, teknologia berriak direla eta gaur egun liburu elektronikoaren formatuari esker, gailu berean liburu kopuruia mugagabea izan dezakegu, nahi dugunean eta nahi dugun lekuan ba, e, okitzeko, bale? Bertan irakurteko. Ez duten moduen, alzuokin liburu bet, bi edo bimile. Bale? Hau e, zure gailuen e, almazenamientueri e, almazenamentuen arabera izango da. Guk, gure tabletan badakuz iruroga eta lau e, giga eta beronen txako bakarrik erabiltzen du, irakurteko bakarrik erabiltzen badun, hainbeste ba, liburu sartuten askus berton. Vale? Orduan, gauze, e, ondo dauen gauzetxu beta. Bale? Bueno, y reader, y reader, eh, reader, ¿vale? Va a hau da, liburu elektronikue aparatue, ¿vale? Bueno, guasen. Eh, baina, zetan se, du, hau, ze, ze dago, ze, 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 buruz due, vale? Bueno, hemen, zer da e-book bat, bala, vale? ba, e-book bat da digiz, digitalizatu eta artxibo informatiko batean jasoden liburua da. Gailu digital batean erabili irakurri ahal izateko. Ibukak e irakurtzeko gai diren hainbat gailu ditugu. Ez adote moduen lehen, bale? Dakuz, tableta, dakuz, irrider bat, hemen ekarten txuie, irridur, e, ir, irrider edo ibuk bebai e, deitzuten txuie. Ordenagailue eta smartphonea. Smartphonea gaur egunien, e, bueno, gaur egunien zentsu adako, dako, ze gerota tel, e, telefono edo smartphone handiz etakuz, bale? Pantailote handizek. Adibidez, e, erakusteko moduen, hau e, hau pantailie edo hau e, ba, handize da, eta irakurteko ondo dau. Momentu baten irakurteko, ez bertan irakurteko liburu oso bat. Bai, bai, satitzuek edo irakurteko neiko ondo dau. Zetxik, Ze, ja, datozelakon, euren pantailek preparata datoz, e, prestatute datos, e, gure begiz ez etxeko horren beste min, bale? da guie, ba, horregaitzik onenak diez irri derrak irakurtie. Osea, irri derra bidez irakurtie. Zetxik, ez da lakon, e, gure begiz ez da lakon e, botaten argi arrarorik, argi txarrik, vale? e, argi urdinik, eta da, zuri baltzien, eta bueno, ba, edo biztuten badan, gau ez irakurteko, ba, ba listo, bale? Bueno, e, zein ze, bueno, e, zaote, ze gailu dizen, geizen erabiltzen dizenak, ba, hori, smartphonea, ordena gailua, e, tableta eta irrider e bat, bale? Claro, eta nik, E, zer irakurri bidot edo zer bihar ze, ze mota bihar liburu honek, liburu elektroniko honek, e, irakurteko honetan gailuetan. Ba, hemen esango txutie, bost formatu, bale? E, ezagunenak batez, be. Lehen langoko bizek, diez? ezagun ezagunenak eta lelangoko batezbe e, e, seguru esetuten zuena, vale? PDF, vale? E, Da Portable Document e, Format, bai, .pdf. E, topaten du niko artxibo bat, hori da, e, aldune erabili edo aldune irakurri, e-reader edo e, olako modu baten, ¿vale? edosein dokumentu digitalerako eta liburu elektronikoetarako erabiltzen da, bale? Liburu elektronikoetarako erabiltzen den gauze bata, bai ebaitze gure eh badibidez gure eh kurrikulumea beste edozein dokumentu e, gordeteko modue, bale? PDF e. Eta oso beran bentajida, oso gitxi o, okupeten dauela e, ba, hor, e, gure smartphonean edo gure memorizen, vale. Gero urrengue e puf, vale? Edo ipaf. E Zer da hau? Ba, hau da International Digital Publishing e, Forumek e, so, e, sustatutako estandar librean oinarrituta eta Open Ebook OPF formatu zaharretik aurrera e eguneratut, e e parkatu, eguneratua. Google eta Apple bezalako enpresek hartu dute. Bueno, e hau da, beste formatu bet, bale? Beste formatu ezeune, ezagune, bale? Hemen bebai, e honepe bai, liburu tarako balizo dauen, e, hori da, liburu tarako, oza, sea, liburu kirakurteko dauen formatu bet da, eta bebai, honen abantaila da, e ba, e parkatu, eh? e, gitxi okupeten dauela gure, gure gailuetan, bale? Eta informazio asko dako, oza, liburu oso bat aldau ekin, bosteun horriko e, liburu bet, edo 1000 horriko e, liburu bet, bale? Bueno, ondo dauen e, formatu ties. Bale, urrenguek, ez egun erbebait eh? Mobi, txt eta html, e, metik, esango txutie, mobi dala, iru, onetatik, irureta, iruretatik, geizen erabiltzen dana liburuetarako. Bueno, geizen, honetatik, iruretatik, ze, geizen, geizen, geizen erabiltzen dizen ati ez, PDF eta EPUF. Irugarren tokizen esango lekide, mobi, bale? Mobi Pocket Reader. Hau da, irakurlaren txat sortu zen hasieran eta Amazonek erosi zuen Kindle irakur gailu elektronikoen AZW e, formatua garatzeko oinarri gisa vale? Hau be, ba, ba erabiltzen da. Ko, eh, kontunokin, kontu nokin Kindle, Amazon Kindle, vale? Bueno, TXT, hau da, eh, testu laua, vale? Testu lau bat. Eh, zer da testu lau bat? Zuk, eh, etx, apunteren bat. hartuten basun ordenagailuen, normalien blok de notas erabiltzen zu. Ba, blok de notasek sortzen dauen, eh, artxibuen Formatue txt bat da. Ez da informazio askorik, bale? Gudote Ar, argazkirik edo e, marrazkirik marraskirik edo ez da Ez formaturik, bale? Bakarrita, formatu gudote zan, e, letran edo e, justifikazio bat erabiltze edo, ez, bale? Orduen, testu laguaren formatu simpleena. Testu eta irudi estilorik onartzen ez dauena. Vale? Ez da hu testu estilorik, ez irudi estilorik, ez ezer bakarrik da, testue, testue eta testue. Vale? Da gero HTML da web horrien lengoia ezagunak eh, liburu digitalak ikusteko ere balio du. Vale, eh, zure, zure irriderra edo zure gailue eh, internetera konekta alba da, eh, aldau irakurri HTML formatuko horrizek. Eta dino zuie, eta hau zer da, bueno, alzari ez webgunietara, vale? webgune batetik alzuz irakurri liburuek, vale? bueno, liburuek, parkatu, tekstue, vale? edo artikuluek, edo, vale? bulertuten zuie hori, itxigora bera, HTML, da, izatez, e, alzaraniko alzara e, webgune batera, punto. Bueno, Eta esango zuie, bale, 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 zelako roi usauzen sartuten, eta errozoi edako zuie. Bale, bueno, nik gudot nondik aldotez jaitxi edo nondik aldotezen deskargatu eh, liburuek. Eta batez be, doain, bale? Ba, esango txutie, e, eh, hemen dauzen, e, eh, ba hori, zerrendatxue, bale? Amazon, La Casa del Libro, Literanda, Many Books, Bookrix, Eh, open libra eta feedbooks, bale? Eta esango zuie, ui, Amazon, la casa del libro, horrek, ez tiez ordaindu bihar? Bai, bai, batxutauz ordaindu bizuzenak eta beste liburu batxutauz doain dizenak, bale? Orduen, neiko garrantzitsu tizen, honek <laughs> bize, neiko garrantzitsu etiez, bale? Beste ipe bai, beste ipe bai, beste horrialdize pe bai, bale? Orduen, asko nahi, Amazonegas. Amazonek e, eh, dako nada, zuk, eh, bueno, Amazonek berak eh, salduten dau, gailu bet nahiko ona na, eta da eh, Kindela, vale? Kindel. es kinder, kinder sorpresa es, eh? Esta txokolati, eh? Esta txokolateskue, vale? <laughs> da, eh, munduko liburu elektronikorik onenetarikue. Edo bentsat, ez egunen, ez egunen, de... Según Ena, ¿de qué Bueno, yendie eh, Die, que eh, gayzen da con eh, Gai ¿Vale? Bueno, liburu electrónico, ese un Ena. Garranchisco ha dado a Coliburue Kindel Unlimited, ar arpide Garapeko, eh, Servicio Arequín, Edo Prime, Reading, King, eh, Prime Arpidecha, Servicio arequines es Nastea. ¿Vale? Y eh, sates Ia, zelan esangot. E, dakoie, zu, zuek, e, kin, e, Amazon erabiltzen zuie, ziurrenik, si zebutariko asko erabiltzen dauela. Vale? Eta, edo, zuek espazarien, e, etxien, inok erabiltzen dau. Ze, onlan da, bueno. Edo, ez etuten zuien erabiltzen dauena. Bale, e, bak, da, baki zuie, e, dauela, e, mota bat, arpidetxan mota bat, dala, egun batetik bestera helduten datxusenak, e, bueno, li, li, liburuk ez, erosketak, bale? Prime izena dakola. Bale, ba, horrek primek dakos e, atal bat, bueno, edo dako atal txubatzuk, e, kindel e, doainik bajateko, e, jaizteko liburu batzuk, bale? Ez kindel unlimited, hori beste gauze bat da, bale? Hori da, zeukusun edozein liburu, Vale? Eurek, dakoien, euren liburutegizen, dakoien, edo zein liburu, e, doain, doain, deskargatzeko. Dinot, doain, ze arpidetza hau, praimen arpidetza edo Kindle Unlimitedeko arpidetza, urtero ordaindu bide. Estaits ontsen momentun zenbaten egongo da, hogetan marreuro, edo zenbata, estaitz. estaits, vale? bale? Baie, ordaindu bihar da. Asko irakurtzen basun, liburu asko irakurten bazun, eh, ondo dator. Ondo datorren e, eh, arpidetza da. super ondo, zetxik. Eh, a ber, libu, eh, urtero, eh, irakurten bazun, liburu bat, bi, iru, edo lau, ba igual, igual, mm, igual etxu, ez mereziten. humere vale? ziten. Bale? Baie, eh, ilien, irakurten bazun, bi, iru, lau, eh, liburu, ba bai, mereciten da buen causa chubeta eta barriño chutie do aíni vale bueno Guasenba Urrengue, la casa del libro vale la casa del libro sertara, eh, sert, lan, Liburu Exalten está edo edo es no está aquí bueno bye Liburu salchen, vale Bai, e, atal je dakarrena, hemen ekartan dagoena, eskoitzera, ebook gratis, bale? Doako ebook atala ere badauka nahi dugunean hauetaz gozatu alizateko, bale? Zuek sartuten zarieniko, la casa del libroko webgunera, hor dako zuie e, maz atala eta mazen e, barruen dako zuie ebook gratis, bale? E, ia, esango txutie, azken liburuek ez izango, edo liburu, alan, bai, azken liburuek ez izango, izango diez, ba, liburu batzuk, ba, dizenak, esaten da moduen, universales, bale? E, hau be, okitxe zauen, antxinen, e, ia urtetan badazten, Google, Google Play Libros, edo Google Play Book, edo alan goren bat okoten zan, eta okitze zauen, liburu batzuk, bale? E, edo aplikazioek, be bai, gero esango gotxuti ere baina horrek. Oso garrantzitsuz, garrantzi, garrantzi handia Bueno, beste webgune bat, Literanda, vale? Literanda online editoriala eta liburu denda independientea da. Honakoak ezagut eh, du helburu. Testu literario klasikoak, adibidez El Quijote, edo Quixote, eta autore berriak ezagutxera ematera, ematea, vale? Ba, depende, zelako eh, autore txadakoien e, libu, honek liburuek, zu kalzuz irakurri eh, badoain, vale? Normalin, azten dausen autoriek izaten diez, eta alzara topa, e, alzara urkitu edo topoen e, liburu on bategaz, vale? Eta, hau da, literanda webgunien. gunien, Sartuten vale? zarie, hor, Eh, va ori, Nuestros libros, Etaorda Kosuye, eh, época, va, generación del 27, generación del 98, el siglo de oro, Renacimiento. buah, en vez de liburuda suye, ¿vale? Eta Hondodao, ¿vale? ¿Vale? Parkatu, eh, tú, es que ya Samako ure, falta tenda Urrengo webgunie, many books. Hainbat hizkuntzako publikatutako eh, liburuak daude bertan, vale? Ez bakarrik erderaz edo zer dan. Inglesez eta beste hizkuntza batzutan. Hemen ez adoten moduen Don Quixote, eh, free download, vale? Edo read, on read online, e, eh, irakurri, e, eh, bauri, doain, vale? Don Quixote moduko beste hainbeste liburu, vale? beste hainbeste liburu, vale? E, baino txuti, ezke hau da e, superestandar. Gero aplikazio batzuk esan txuti helen moduen, lehen, esango txuti e, dauzela, e, ba hori, e, liburuk irakurteko, ba, smartphonean edo tabletan, eta eureka aplikazio bai ekarten daue barruen, ba, doainik liburuek, bale? Jo, eparkatu, eh? <coughs> Ez dote zango zer, da, zer aldan ezan. Bueno, Bookrix, Rigs, vale? Book rigs. zer da Bookrix? Bueno, plataforma honetan deskargatzeko eta online irakurtzeko liburuak topatuko ditugu, vale? Bestien moduen. Gazteleraz irakurtzeko liburuak nahi baditugu, lenguitzez e, eh, aukeran Spanish aukeratu behar dugu, vale? Euskeraz, ba, ba oso, gat, oza, oso, bai, honetan... Eh, honetan e, webgunietan gatz izaten da, eta, bueno, ba, beste, beste aukeraren bat opa bidu, bale? Ba, ez jakin deizuien, bale? Gero, beste liburu, o sa, ui, beste webgune bat, open libra, bale? Liburu espezializatuagoak edo tecno, eh, teknikoagoak dituen plataforma. Hau, adibidez, ba, eh, se, es eh, zo zer ba, igual estadistikarako, matematikarako, eh, teknologiarako, edo diseño, eh, interneteko, interneteri buruzko eh, liburuek, eta olakuek eh, deskargatuteko, edo ikusteko, edo irakurteko webgune bat da. Hau oso ondo da, eta bai ez dute eta e, apuntetarako bada bebai e, ba hori e, neupe bai deskardagatuteko neupe okitzeko neure tabletan eta onlan ba, ba, ba nuen apurtxuet birziklatuten ze bihardot vale? eta uste dut dela hau askana feedbooks vale? beste motatako liburuen artien e, jabari publikoko liburuen saila dauka vale? hainbat gailurekin bateragarriak diren liburuak topatuko ditugu plataforma honetan. Smartphone, tablet eta irriderren txat, bale? O sea, bestien moduen, e, balizoko dau, best, hainbeste gailurako, bale? E, txaron, eh? Segundu txubet, vale. Badauz beste aukeratxu batzuk. Ez que jot. Bale? Ba hori, hemen ekartzen dagoen modun eskoitzera, eh, dominio publiko, bueno, feedbook zen barruen, dominio publikora sartuten gara, da, daku zor, hainbeste, hainbeste liburu, vale? Jules Verne, hori horrek oniko guai hauten diez, azteko, eta beste, beste hainbeste, vale? Federico García Lorca eta olakuek e, eh, ba, ba oso ondo dauzenak irakurteko, bale? Tadanak diez doain, ondo dau, bale? apunte zuie, hartun zuie izenak, itxaroten dut bai, etxe? Bueno, guazen. Beste aukera batzuk, beste aukera batzuk. Hemen aukera asko dauz, bale? Hemen aukera asko dauz. Eta esan duten moduen lehen, aplikazio batzuk, e, gure smartphone edo tablet antxako aplikazio pe bai, e, okinguzen men. Bale, beste aukera batzuk, ezagutzen edo erabiltzen duzu beste e, liburu elektroniko beste aplikazioaren bat, nik hiru esango hotez, vale? Hiru aplikazio edo dizela Kindle, Kobo Books eta Aldiko. Ezetuten etuten zuen? No no kaldau esan bai etz edo ez ets? Nik uste dut bai etz, ezta? Aldiko behintzat, bai. Eta Kindle, ba, bai, bai, azkenien, Kindle va a la bebé, oso oso sea un edad bueno, si era en chuten negaringot, es bueno, eh, eh, chocholo tu tenaba no, por ver, vale. Bueno, Kindle eh, da Amazon eh, vale? eh, en liburu teguise, vale. Eh, Sue que es Paco conseguir Kindle la mega y cal suye descarga tu Kindle en. aplikazinuk zeuen smartphoneatan edo zeuen tabletatan. Gero, Kobo Books. Hau izatez, eh, Kobo markako gailuetan etorten da, bai, zu epe bai alzuie eh, deskargatu. Bueno, Kobo marka, parkatu. Ezta da, eh, da eh, gailu batzuk ja preinstalata edo harina aurrez, aurretiz instalata dakon aplikazio bat da. Eta aldiko, e bai, aldiko izaten da askotan, eh, tablet bat erosten duniko, aldiko dator ja aurretiz ja instalatute. Igual ez etuten zui horregaitzik. Da zuien aurretiz instalatute nik zu hori esango lekitzutie e, eh, deskargatuteko bai App Store erabilitze, Apple, en, Apple eh, App Store, edo eh, Google Play Store. Vale, ese chico, usted jugó hoy ez esta bola. Bueno, Bardin e, Google Play Store aldiko. Eta aldiko barruen ja dako zuie hainbet liburu. Ikusko zuie. Bale? Sartun zei eta ikusko zuie ze hainbeste liburu dako je. E, ja, deskargatuten zuie niko. Dako je honek. Honek aplikazinu dako jena ona da. E, zeuen, te, zeuen, telefonuek edo zeuen tabletak e, aztertuten dauie eta memorizen dauzen e, liburuek e, topako daue eta ba hori, estanterizetan edo e, zeuen e, apalatan urtengo dau, bale? Holan, ez bihar inbiar gauze, gauze bale? Eta, bueno, gero oso garrantzitsu edan gauze bat, dala? Online liburu, e, liburuak eta liburutegi virtualak, zein izango da? E-liburutegia, euskadiko e-liburutegia, bale? sartun bizarie, eh, hemen dakarren eh, webgunien, vale? ediburutegia.euskadi.euz, vale? hemen euskeraz lokale, e, eh, eu, bueno, zuek sartun bizarie, www.eliburutegia.euskadi.euz era, eta bertan ikusko zuie ze liburu dako zuien, vale? ze liburu alzuien aukeratu. Eta, e, zeuen txako ez da izango hau liburue, okingo zuie alokatute, bale? alokatute doain, bale? Hau da, izatez zuen herriko liburute gize, vale? izen eman da bako zuien, ez zuie bihar gauzela Da, oso ondo dauen, e, ba, jo, eske... Hori, liburutegi beta, vale? liburuen biltegi bet, vale? Eta oso, oso, oso ondo dau, Vale. Da, bueno. Ba, labur, labur. Apurtxu bet labur, labur. Esan dutez e... ze eh, webgune itara al, ze alzarien sartu, eh, ba, hori, liburuek doain lortuteko. Eta, azkenien, bebai, aplikazio batzuk, bale, iru aplikazio, Kindle, Kobo Books, eta aldiko. Eta, eliburutegia. osea, hainbeste aukera dako zuie. Bale, nik uste dut oso ondo dauen gauze bat da. Gauze bat dala. Eta, badino txutie, asko irakurten bat be bebai, taka, hor dako bale? Bueno, ba hori, apurtxu bet labur labur. Liburutegi oso bat eraman dezakezu, edo dezakegu, gure liburu elektroniko, telefono mugikorrean edo tabletetan, bale? Internetek hainbat testu literario, zientifiko eta tekniko eskaintzen dizkigu, sarean dauden liburutegi virtualei esker. Ba, hori, hori, esate moduen, hainbeste webgune dauz, e, gure liburuek e, deskargatzeko edo irakurteko, bale? E, ez bakarrik hori, bitu, gauzetxu eta zango txuti bai, e, izate zeuek, bai, zeuek zeuen e, errezetak edo e, proiekturen bat irak, e, idazten bazuen edo alzuile irakurri zeuen liburuetan, bale? Nik e, izatez, hau, e, bai, erungotela praktikan, bale? eta inoizkotan e, e, sartun badoten, edo, bideal, bihar bat edo bialdu bihar zaten inori olako bat igual epuf formatuen bialduko txate eta bueno ba hori okitzeko ibuk e baten eta irakurti dakola boste horriko horri e, liburu bat olako da gauzie, vale? Bueno, ba izatez onaino el vale? Azalpenakaz eta ba, bueno, hemen egongo nahi e, minutu paretsu bet, ia e, badako zuen ba, e, emetik ahots bidez edo e, idatzi idazten bueno? E, komentarioen bidez e, erantzuteko zuei zalantxarik dako zuie? okin zuie zalantzarik edo zelan e, topa zuie? ondo txunde Según su llena, coméntate cómo, Mercedes. Ya, amén. Ya, esa está suya, Mercedes. ¿Dónde va la Ok. Mm -mm -mm. <laughs> vale. Ba, ez padan esango, egunon dan hori, eh? Egunon. Bale. <laughs> eskerrik asko, jo, eskerrik asko, Jose Luis. Bale, asun, jo, benetan, eh? Parkatu, benetan eragozpenak aitzik, ze, jo, eh? Ezin izan egin ari nau, parkatu, eh? Pentsa dut, izan dote zen aurikularrakaz ondoen txuko zala, Bai, azkenien, kabli baino beto, ez dago ezer. Bai, ze, azkenien, honek, kabli, kablien aurka ez ezer. Dana, hobiena da, kablie. Eh? Benetan, eh? Bueno, ba, ikusten doteles ez dagoela zalantzarik, e, gure basuien bueltan ikusi, ba, esari lakon e, gogoratuten horri aldiekaz, alzari etorri bueltan ikusteko beraue, berau itxaldize, eta babapez, e, egin dan hori, e, ondo ibili, Sandu zaitzezie, gaur egunien deusten dauen gauze guztizegaz mesedez kontu sokin, vale? eta babapez hemen egongo ez, zeu hori lagunduteko, betiko moduen, kaseta beti dauze hori lagunduteko, eta, eta bapes, e, gustaba like eri emon, esko txuri alan gorantz, txamarra gorantz, eta jarraitu zuye, mesedez, kaseta guneko kanala, bale? Ba, eze barik, e, ondoi bili eta urren gorarte, agur! Ahora, bye.